Mundukideren lana hegoaldeko herrialdeetan garapen prozesuak indartzera bideratua dago, baina era berean gure gizartean aldaketak eragitera. Gauzak egiteko eta harremanak izateko bestelako modu bat badagoela uste dugu, eta hori azaleratzeko aukerak sortu eta sustatzeko konpromisoa hartu dugu. Horrela ulertzen dugu guk elkartasuna. Eta zuk, zer egin dezakezu? Mundukide lleva trabajando en Mozambique durante los últimos 17 años y tiene un objetivo bastante claro, que es conseguir el desarrollo económico de los campesinos. Y la verdad es que desde que empezamos hace 17 años hasta ahora hemos cambiado mucho en las cosas que hemos hecho. Ahora ya nos hemos quizá descubierto el camino y quizás sabemos, ya nos hemos centrado un poco en lo que es la producción agrícola. Y el objetivo claro es aumentar la renta de los campesinos. Europarrek hipermetropia eta mozambikarrek miopia. Horrekin zer esan nahi dut? Honea etortzen den europear tipikoak badaki herrialde garatu bat nola funtzionatzen duen, herrialde garatu baten nola bizi den. Baino ez daki ze bide egin behar dan azpigarapenetik garapenera iristeko, berak ez baitu hori bizi izan. Mozambikarrak badaki pobre bizitzea zer dan, baino ez daki ze bide egin behar den pobreziatik ez pobreziara pasatzeko. Horrek zer dakar? Mozambikarrari ideiak eskatzen zaizkionen, bueno, eta zuk zein egingo zenuke hau aldatzeko? Pues esaten du ja ezagutzen duna, pues errota bat gehiago, kamioi bat gehiago, gertuko gauzak. Eta en cambio europarra etortzen da, ba, con ideas de perogrullo, ba, ez hemen, ez, honeako aurreratu egin lirateken gauzekin, o kontestutik kanpo gelditzen dien gauzekin. Orduan, bi horiek elkartzea, hori izaten da, zailtasunetako bat hori izaten da. Hemengoak urrutixo ikusten ikastea, eta handik datorrenak, ba, bere esperientzia hemengo realidadera egokitzea. Kooperazioan pasatzen da pixka bat mundu arrosa bat saltzen da batzutan. Kooperazioa da, neurozirurgia de última línea egingo bazenu bezala. Osea, Mozambike dagoen bezala baldin bada, pues da gauzak aldatzen zaila delako. Bestela mozambikarrek eurek aldatu izango lituzkete, mozambikarrek ez dira bizi hola gustoz. Zaila da gauzak aldatzea. Orain dela 15 urte, Marrupara iritsi ginanen, lehenengo ezikan beste 10 baserritar onenak, Marrupako 10 baserritar onenak, urte osorako 200 eurotako uzta zuten. Oain Marrupan bakarra milaka baserritar dira hori baino gehiago uzta dutenak. Inflazioa kontutan hartuta ere. Aurten, guk lagundu ditugun teknika eta produktuen produzio bidez, baserritarrek lortu duten diru sarrera 10 milioi eurotik gorakoa izango da. Hemengo jendeen bizi baldintzak dira indeseables total. Inork beretzako nahi ez lituzkenak. Pobrezia da lehenengo humilazioa. Pobrezia da dependentzia. Pobre denak egiten du obeditu. Dirudunak egiten du agindu, eta pobria denak egiten du obeditu. Garapena eraiki egiten da. Garapena ez da ulertzeko, ez da konkistatzeko, egiten da eraiki. Eta nik behitzen dituanen bestelako erakundeak hemen daudenak, bestelako O N G-ak daudenak, beste proiektuak hemen daudenen, Gure puntu diferentzial nagusia zein da? Lanaren balioa. Eta mezu hori baserritarrari, o hemengo biztanleriari ekartzen dio, eta gainera ekartzen diogu ejenploaren bidez. Hemen ez dago limosnarik, inork ez dizue erregalatuko zuen etorkizuna, zuen etorkizunaren jabe zuek egin beharko duzue, eta hortarako lana, o bidia, lana izango da. Bueno, ya después de muchos años, el programa lo que busca, pues, es mejorarle la vida a las personas, mejorarle la vida en una creación de empleo, consecuentemente una generación de renta, ¿no? De una pequeña renta en su bolsillo. Y en eso estamos. Después de muchos años trabajando se ha creado ya una necesidad, es decir, una necesidad y una masa crítica de beneficiarios que hace que el proyecto ya también sea sostenible en temas de agricultura, es decir, producción, insumos, comercialización Y ahora en este último tramo lo que se está buscando ya es generar la red de comerciantes para que Mundukide ya deje de ser la que aporte los insumos y se generen comerciantes que lleven esos insumos, porque la masa crítica, digamos, que de productores ya está generada. Yo soy el coordinador del programa de Balama. El programa en Balama, pues debe ser el 10º año más o menos. Yo solo llevo 2 años y casi 3. Bueno. Y el proyecto, digamos que está a mitad de recorrido realmente. No sé, sí que ha tenido un gran impacto desde la llegada a Mundukide. Ha aumentado mucho la producción, ha aumentado mucho el número de familias que trabajan en agricultura con unas técnicas ya mejores que las que utilizaban. Ya no es solo agricultura de subsistencia, ya consiguen hacer una producción para comercialización importante. Creo que merece la pena ser cooperante con Mundukide por el largo recorrido que tiene Mundukide, por el tiempo que lleva trabajando en Mozambique. No es un proyecto a corto plazo, es un proyecto largoplacista en el que te da tiempo a ver resultados y a ver cómo la gente se va empoderando en sus fincas, en sus terrenos y va aprendiendo todos los días y ver cómo van mejorando y sobre todo mejorando su renta. A las cooperativas que llevan colaborando con Mundukide en el proyecto de África durante tantos años, creo que más de 17 años ya, lo que les diría es que la experiencia ha valido la pena.